Euskal Langintza Azoka Euskal Herri mailan ospatu egiten dan Euskal Langintza Azokarik nabarmenena garrantzitsuena daukagu. Aurtengoa 29. edizioa da, eta dakizuenez maiatzaren 25-etik 27-ra ospatuko da Areetan. Azokak eta urte hauetan aurrera egin dugun moduan bi helburu betetzen ditu. Alde batetik kultura kalera ateratzen dugu, beraz esparru itxietatik kanpora atera egiten dugu kulturaren zati nabarmen bat, eskulangintza bera, artisautza bera, eta beste alde batetik ingurua berpiztu egin nahi dugu. Ostalaritza, komertzioa, eguneroko bizitza alaitu eta bizia eman nahi diogu giro horri.